Bueno, hau da honetan zehar, ikusi dugu PPek Araban Gobernatuko instituzioak zerbitzu publiko eta prestazio sozialen aurkako kanpaina. Marotok eta Andresek deklarazioak, kriminalizatu dute etorkin kolektibo batzuk. Gero baita ere Urkulluk egindako azkenengo deklarazioetan eskatzen du prioritateak finkatzeko pakto soziala, eta hori bere borondatea aurkezten du, nola ez du priorizatzen zerbitzu publikoetan, esaten du no llegamos a todo, baina ez du kuestionatzen adibidez abiaduriko handiko trena eraikitzea. Beste alde batetik, ez dute ardura ipini, nola gure herrian gero eta pobrezia egoera gehiago dauden, eta jarraitzen dute beren kanpainekin, eta guzti hau iritzi publikoa desbiatzeko da, eta bere murrizketekin jarraitzeko aukera da. Beraz, segitzen dugu zerbitzu publikoak eta prestazio sozialak bermatu behar direla gure herrian.